Kaixo, Juan Ezeiza naiz, Sarnege taldeko biolin jole eta albokaria. Sarnege taldea gaskoi eta euskaldunen taldea da. Bi kulturek komunean dauzkaten elementuak erakutsi nahi dituen taldea. Eta baita instrumentoak eta dantza eta kantu komunak. Taldean 5 pertsona gea, 2 euskaldun eta 3 gaskoi. Eta gehien bat tresna tradizionala dauzkagu. Txuntxunak, txirulak, gaskoiak eta euskaldunok jotzen ditugunak, zarrabetea, biolina, albokak, kornamusa, landesa, en fin, era guztietako instrumento tradizionalak, baina beti ematen dugu gure ikutu pixka bat elektrikoa edo modernoagoa. Atzo goizean goizagin nintzen, birigaroa goizago. Monperma prometendo, monperma prometendo. Birigaroa kanta soinuan, loaiten dugu gozago. Danzare quando soleil se conosce Però cantatzen da, goizean mosteta. il joen batto e il joen batto. Ez egon eskatzilean gemutilien bentsuta. Il joen pasto dare che viene l'ombre. Al danzare quando soleil se conosce. Goizeagin nintzen, birigaroa goizago. Que me nave guarda moto, que me nave guarda moto. Birigaroan kanta soinuan, loaiten dugu gozago. Que me nave guarda moto, dare que viene l'ombre. Para danzare quando soleil se conosce. Epera kantatzen da, goizean mosteta. Eskatzilean gemutilien bentsuta. Il joen pasto dare che viene l'ombre. Para danzare quando soleil se conosce. Kantatzen dau, goizean bostetan. Epera kantatzen dau, goizean bostetan. Epera kantatzen dau, goizean bostetan. Epera kantatzen dau, goizean bostetan. Ez egon eskatzilean, mutilien petan. Ez egon eskatzilean, mutilien petan. Say
Oraingoan fandango bat, Juan Mari Beltranek konposatu zuena, fandango aparta, alboka eta zarrabetarekin ikusten duzu tresna hori, zarrabetea. Elektroakustikoa denez, orain elektrikoagoa izango da akustikoa baino, ikusiko duzu. Fandango aparta.
Eskerrik asko. Bueno, fandangonen ondoren gaskoinera bueltatuko gera, lan kantu bat, lan egiteko, erritmoa eramateko kantu moduko bat, ala nusta lana, deitzen da, hau da gure landan, gure lan zelaian, lanean. Eta noski beti toke euskalduna eman behar genion, eta harinarin batekin nahastu dugu. Zuetako askok, segurasko ezagutuko duzu kantu hau, umeentzako kantua da, gure dotea, aitak eman dau dotea.
Esaten du nire txistea egiteko, ze afinatu behar duenean bete txiste bera kontatu behar dutela. Baina, bueno, zuek ez jakiteren egin. Zera esaten da, zarrabete jole guztiek bizitzaren erdia pasatzen dutela afinatzen, eta beste erdia desafinatuta jotzen. Simon!
Pirineotik goraino, Toulousetik Bordelera egiten baduzu marra bat, eta Pirineotaraino, hori da Gaskonia. Badakizue jatorri bera daukagula euskaldunok eta gaskoia, baina beraien hizkuntza latinetik dator, eta garai batean ere Nafarroako Erresumako hizkuntza ofiziala izan zen. Orduan, aber zerbait hola hartzen diozuen, doinua. Bai. Zer kantatuko duzu? Bai. Douze treize, yeux brunette, mon corps, c'est Adelaide. Horixe bera. Stringe o brunetto mongo sei allevat. Sos de samuqueto tot mon sei dan charmat. Sago yo clareando resplandes como lo sol. Que me moreno después que yo te beso yo soy todo en TV y en te ver caliente somos como después y en te son fixados más de que esos nos ven. Mas es un placer. Ni las rosas, mis quietos, ni la flor de show. Nan paz de estas pupetas de esclán, era blanco. El oso de la maneta quiere ahora la no. Que las tienen preso atado con las floretas poseen abreu las gracias gentilezas que se llena ver brillando como la aurora bella como lo gran que por eres están. Si tú eres estado de ser moneda, cuando la pomodora de loco se despega, perché vos espiare lo gente y el pastor, que te nada favor, vos espiado lo gente y el pastor, eterno le vaya de nada favor.
Nafarroako makillariena batzuk ziren, Luzaiden eta be Nafarroan jotzen direnak. Eta Nafarroatik atera gabe, gehienok ezagutuko duzen kantu bat joko dugu, Mikel Laboak ere famatu egin zuena Goizuetan, historia ezagutzen duzu. Merito handiana da Luziarena, ez daki euskeraz eta euskeraz kantatu behar du. Vigilatu ezazua beran kasartzen du. Zerbait susmatu du. Goizuetan. Badago dantza mota bat bakarrik euskaldunok eta gaskoiek daukaguna, eta hori da jauzia, ero beraiek saut deitzen diote, eta horietako bat joko dugu euskaldunentzat egi deitzen da eta gaskoientzat duz.
musika folka da, tradizionala, baina eguneratua, eta horregatik gehien bat festivaletan Europa osoan jotzen dugu, jo izan dugu ere Afrikan, Tunezen, Marokon eta baita ere Quebecen egon gera eta Mexikon, gehien bat festival espezializatuetan, ze gure musika guk ez dugu esaten minoritarioa dela, baizik eta gutxitu atako musika. Hau da, publikoak errez entzuten du, baina zirkuitoetan eta komunikabideetan ez da askotan entzuten. Gure berezitasun importantena segurazko tresnak dira, oso tresna herrikoiak, baina guk taldekide batek fabrikatzen ditu, batez ere txuntxunak, sokazko danborrak, eta gero efekto bereziak ematen dizkiegu, eta pixka bat mugitzen gera rock aldera batzuetan, baina beti eman da gure sustrai tradizionala. Andrea bentane ondago, sartu bedi barnera zer egiten dago, sartu bedi barnera zer egiten dago. Bizgaztetxoian hori biboni nagotzen, bizgaztetxoian hori biboni nagotzen, Martinatxo Andrea garantutzeatzen, Martinatxo Andrea garantutzeatzen, bizgazte garan hori gauzkan biboninak, bizgazte garan hori gauzkan biboninak, afinatzen badaki janretxo Martinak, bentzanaren azpian norengo batillo, bentzanaren azpian norengo batillo, Martinatxo badetzik agure gintillo, Martinatxo badetzik agure gintillo.
Martinatxo Andrea garantitzeatzen, Martinatxo Andrea garantitzeatzen. Txilibrin.
ariñarin bat, nahastu dugu beren Gaskoien kantu batekin, Artzainei buruzko kantu bat, eta zera deitu dugu, ariñarin deus pastuz. Artzainera ariñarina.
Eianezko ez garago Ehen bostek lehena Eskerrik asko. Albiste hon bat, ja bukatzera goaz. Baina amaitu aurretik taldekideak aurkeztu nahi dizkizuet. Ikusten badira. Han, fondoan, bere bibotearekin. Oin eskuartean dauka Karemera, da gaskoien bertsioa albokarena, baina hau da estereo eta hori da mono. Baina, bueno, antzeko zerbait badaukate. Zera flabutak, gure txirulak, berdinak dira, baina beraiek flabuta ditzen diote, osarra dira. Tuntxunak edo tamburinak, sokazko danborrak, Janek fabrikatzen ditu prezio honean. Bujak edo landetako kornamusak, perkusioak, kantatzen du, dantzatzen du, janaria primeran prestatzen du. Jan Boduan! Hemen aurrean, oin ere afinatzen ari zan. Bere zarrabete elektroakustikoarekin, pedalera pilo batekin eta kantatzen, Simon! Hemen nire ondoan gitarra buzukiarekin, taldeko beste euskalduna beti minoria, ez esango dizuet, Josean! Aurrean, zenbat tresna jotzen dugu emakume honek. Bezu edo txuntxun bikoitz hori Janek fabrikatzen duena presionean. Txirulak, esku soinu diatonikoa, buja, kantua, perkusio bariatuak, Janek janaria prestatzen duenan berak garbitzen ditu platerak. Lucia! Han goian, ezkutuan, beste taldekide bat, ez sartu maila azpian, gure teknikoa, Jan! Eta txalo berezi bat ere txusentzat, lagundu diguna soinu teknikaria hau dena montatzen, eskerrik asko eta gorko ere. Con la guitarra, el violín, las albocas, los pedales, las magníficas presentaciones. Juan. Bueno, bukatzeko kantu gaskoi bat, gaina bukara ona da, ze izenburua da la gesta, hau da jaia, la fiesta, holako zerbait. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Alla finestra, in pezzi bruni me, che arriva della plaza, e a tutta la joie soghi tranquilla sa massa, tot che presque va pure començar, 3 dies sta cantata, salta e ta danza, tot che presque va pure començar, 3 dies sta cantata, salta e ta danza, ta pinta paglieta e sperna batte, che impatti sperico di me, ta pinta paglieta e sperna batte, che impatti sperico di me, che se não vamos escutar, este paso ama se si van a la este que dos que vienen batalla, verle y hasta creer se experimenta avanzar, wey, que no día de la gesta, oh, de caso de la bebé está, no hay que van parecer, mundo todos en vivo, los veis, los bailan, de las mineras flores, pillan, que pueden chillen por música y las luces, respetar la canción, respirando, que pueden chillen por música y las luces. La canzone e a te una miseria chiquita paridolesa mi llega io de vivere in come me e a te una miseria chiquita paridolesa mi llega io de vivere in come me che se no quando si scuta esti paso ama se si van a la este que la dos que vienen batalla per lei hasta crear se spirita avanza que no dire la festa buena a que yo que no merece que heavy la
Gure musika ezagutu nahi baldin baduzue, sarnege.com webunean aurkituko duzue, eta hor ere salgai gure diskoak. 4 disko dauzkagu, azkena urtarrilean atera da, urrengo diskoaren aurrerapena da, 4 kantuekin, eta hori dendetan eta zoritxarrez zaila da aurkitzea, baina beti daukagu hori internet, holako musika gutxitua aurkitu ahal izateko, animatzen baldin bazarete, hor daukazue kontaktua.
Desanos ya en moto, alento de mammezo, desanos ya en moto, anos e payoneyan, bebano ben motondaros, anos e payoneyan, bebano ben motondaje, hey, alento de mammezo, anos ya en moto, hey, alento de mammezo, anos ya en moto,